Bueno, egun batzutako deskantzua hartu dugu eta espero genuen bezala, denboraldiko aste garrantzitsuenetako bat izan da. Bai, pixkat gafe izan gera, alde horretatik, baina, hementxe gaude berriro ere, betiko martxan, eta, gertatu dena, gitxo gora bera, laburtzen zehatuko gera gaur, asko dako komentatzeko. Bai, gehiegi. Azteko, norbait, oraindik ez bada enterau, entrenatzaile aldaketa egongo da denboraldia amaieran, Realeko lehenengo taldian, Imanolek Reala utziko duela jakinarazi zion Apirre bairi, eta bere partez, Sergio Francisco etorriko da. Bai, genekien erabaki hau lehenago edo beranduago iritsiko zela, baina ez genekien baezkoa edo ezeskoa izango zen. Imanolek jarraituko zuen edo ez. Apirila amaieran heldu da, berak esan zuen bezala orain dela hilabete batzuk, eta hasieran pixka bat bai harrapatu zidan, ez? Harriduraz, gainera izan zelako Mendizorrotako porrota eta hurrengo goizean. Bai, egia da, partida hori izan zala igual, ez dakit, ur basua ja betetzen zuan azkenengo urtanta, ez? Eta, hurrengo goizean jakin genuen, ustot izan zela guerdiko ordu batetan, Imanolek Reala utziko zuala, eta, klaro, lehenengo, edo burura pasa zitzaidan lehenengo gauz izan zen, ostra. Oin beste ea zenbat entrenatzaile izendatuko ditzu jendiak azte honetan, ez? Claro. Baina, Reala nahiko azkar ibili izan, eta hurrengo gunerako ja, lehenengo taldeko entrenatzailea bagenek. Bai, nik uste dut hori ondo egin duela bai Imanolek eta bai Realak, hau da, erabakia apirila amaieran hartuko duela esaten badu, bete du, eta ondoren ez du utzi tarte askorik espekulaziorako, ez? Hau da, Lopetegiren izen atera zen, Michelena, beste batzuk ere atera ziren. Xabi Alonsorena, hori amets oso zaila zan betetzia. Gaur atera da, Real Madridetik gero eta hurbilago dagoela, baina Realak ez zuen asko tardatu Sergio Franciscoren izena, Sergio Francisco izendatzen, eta hori ondo iruditzen zait. Ideia argia zen, garbi zeukan bai presidenteak bai Erik Bretosek, eta orduan jarraiko nortasuna ematen diote Realaren proiektuari, eta ez dute tarterik utzitzen, hori, espekulazio gehiagirako. Bai, batez ere ikusita Realaren azkenengo mugimenduak azkenengo hilabetetan, bai Beitiaren renovazioarekin, bai Marez Kurrena, bai Goti, klaro, agian gertaran nahiko kanonikoa zirudien, ez? Realak bere arrobitik ateratako beste entrenatzaile bat jartzia hor timoian. Eta orduan, nahi bozu, algera hasi Imanolen 6 urtetako etapa hau, pixkat komentatzen, asko eman digu, eta hemendik eskerrak nahi diogu eman Imanoli, ze Realaren urrezko aro hori ez dugu biziguk, baina nahiko gerturo gera nik uste. Bai, nik uste dut berdindu ez dela egin, azkenean ia ezinezkoa da hori berdintzea, 80. hamarkadako urte horiek berdintzea, baina Imanolek beste eskaloi baten jarri du Reala. Guk ezagutzen ez genuen Real bat ikusi dugu, gu jaio ginenean Reala orduan bigarren mailara jauzi zen, ondoren altxatu zen, baina trantsizio urte batzuk izan zituen, baina Imanolekin beste eskaloi batean jarri gara, eta datuek horrelaxe erakusten dute. Imanolek 334 partida izan ditu entrenatzaile modura, eta 147 garaipenak dira. Bi partidatik isa bat garaipena izan da. Eta gainera, Realeko entrenatzaile bezala, partida gehien zuzendu dituan, 3. entrenatzailea izan da. Ustot diazela, 50 partida faltako, zaizkio denboraldia maieran, entrenatzaile edo, partida gehien bete dituan, entrenatzailea bihurtzeko. Batzuk, adibidez, Valentziak boro dauka ez, interino moduan, zuk Imanol ikusten duzu horrelako figura bat bezala Realean, hau da, zerbait gaizki ateratzen denean beti horre egongo den norbait? Bai, nik uste momentu honetan, ez dakit zein goduan Imanolek, hori berak bakarrik daki, baina agian deskantzu bat hartuko duala, eta nik uste Realak bere laguntza behar eskero, bera horrengo dala laguntzeko prest. Bai, ezken nik ez dut orain ikusten Imanol beste edozein taldetan, eta nik uste Real zaleegia dela Realari ez esateko. Orduan guk uste dugu
bigarren etapa bat ez dakit, baina bueno. Reala ukituko duela Bai. ez dakit zer lekutatik, hori seguru baet. Eta bere datuekin jarraituz, esan beharra dago, Imanolekin errege kopa bat lortu dugula, 5 denboraldi jarraian Europan ikusiko dugu ea 6. datorren, bi aldiz final erdietan jauzi gara, errege kopan. Azkenengo urtietan hori da. Hau da, lehiakortasun hori, kompetitibitate Bai, zerua hori eman ikutu dio Imanolekin, eta hori egisa da, ordua. Realari, eta sentsazioa utzi digu Real honek are gehiago eman zezakela. Partida batzuk aukeratu ditugulen, guretzat garrantzitsuenak edo behintzat berezienak izan diazenak. Bai, agian sentsazio onena utzi dizkigutenak, ez? Bai. Ze garrantzitsuena, Nik nire favoritu dakat, bai ala bai. Bai, zuk esan. Oai patzeko dakau, 2019 eta 20 garren denboraldiko Real Madriden kontrako, errege kopako, izan zala final laurdenak, ez? Final laurdenak, 3-4. Partida hori, 3-4. Hori nik uste dut top 3 batean bai sartzen dela Imanolen etapan. Nik ere top 3an ere sartuko nuke. Gero, errege kopako finala. Hori, top, nik uste dut postasun aldetik top Real zale bezala top batian sartu. Baina partida aldetik, beste partida, beste dozein partida modukoa. Gero, daukagu pare bat urte beranduago, 2021-22an izandako, hau ere uste dut, final laurdena edo final sortzirenak. Ez dut gogoratzen, baina bai hortik izango zen. Realak Atletico de Madrid jaso zuen etxean eta 2 utzeko garaipena lortu zuen. Partida hori nik etxetik ikusi nuan, ze COVID garaia zan, edo post-COVID ondoren hori da. Bai. Eta COVID-a garrapatu ninduen, orduan nik partida hori etxetik gogoratzen. Partida zoragarri izan zen, eta denboraldi berdinean, Europa Liguen beste partida potente bat izan genuen, PSV-ren aurka, 3-0 irabazi genuen. Bai, zailkatzeko, gero ja, eliminatoria... Leipzigekin, kalera? Bai, ustot, Leipzigen kontra izan zela beranduago, kanporak eta hori, baina gure Europako trabesia horraz izan. Gero baitxare, nola ez, Old Trafforden bizitako gaua, zuk... Bai, ez azkena, azken bigarrena. Garaipena, utxeta bat Brais Mendezen golarekin, eta nik bai hori bizi izan nuen eta zoragarria izan zen. Eta azkenik... Championseko partida guztiak alditxugu aipatu, baina nik uste, eta noetan bizi izan dugun partida honena, behintzat Realaren partetik, Benficako partida izan zen, ze ikusi genitxun 4 eta inkluso altzian izan 5 gol, lehenengo 20 minutan. Osea, gol bat anulau ziguten, eta bestia penaltixa, ustot, Braisek faiau zuala, baina, ostra, itzelako partida izan zen. Imanol Realera heldu zenetik, urte batzuetan ikusi dugu nola bere joku aldatu den, eta Odegarrekin oso ondo jokatzen zuen Realak, Silvarekin ere bai, baina Benficaren aurkako partida horretan baino hobe ez dakit ikusi dudan Reala jokatzen. Ez dut goratzen, Osea, apisonadora total. Baina hori atzean geratu da, eta zoritxarrez edo zorionez, Imanolek agur edo gero arte bat esaten dio Realari, eta horrela konfirmatu zuen atzo ere Aperri Bairek Radio Markan eskainitako elkarrizketan, Jon Kuezbari, ez? Galdera mordoa egin zizkioten, Imanolen inguruan, Sergio Franciscoren inguruan, Zubimendiren izena ere agertu zen, Arsenalen interes hori ikusita gero aurreko udan. Morbo pixkat, zegoen elkarrizketa horretan, baina, Aperri Bairen... jokaera izan zan baloia kanpora botatziana. Betikoa, ez? Bai, eta ez zuan asko argitu, baina aipagarriena igual komentatu zuala nola Imanolek komunikatu zion berari, Reala utziko zuan kontua. Hau da, erabakia 100% Imanolena izan dela, ez? Klubak horrez duela eskurik sartu. Eta Gabonetatik bazenekitela Imanolek ez basuan jarraituko bere aldaketa txian ongo zala. Kasunetan Sergio Francisco. Horrek azaltzen du, orain dela hilabete edo hilabete terdi, Sergio Franciscok bere kontratua berritzea, ez? 2028 urtera arte uste dut.
Eta Sergio Franciscoren dauan konfiantza osoa dala eta oso prest ikusten dutela postu horretarako. Orduan, nahi bozu, algira hasi Sergio Franciscoren inguran hitzeiten, ze nahikotxo dago, Bai, claro, hemen klubak oso argi erakusten du entrenadorearengan daukan konfiantza, jende askok oso ondo hitz egiten du Sergio Franciscorengan, baina nik uste dut, zuk eta nik eta Realeko saletu gehienek ez dutela oso ondo ezagutuko Sergio Francisco, ez nola jokatzen duen, ez Sanseren eskema zein den, hau da, ez ezaguna izango da pixka bat, ez? Naiz eta itxekoa izan. Bai, azteko, Realeko plantillan behintzat arrobiko taldietan egonda azkenengo 8 urtietan, 5 urte egonda Realeko Z taldian, egia da lehenengo urtiak izan zala, entrenatzaile asistente bezala, baina hortik aurrera Zeko taldiaren lidergo hartu zuan, eta Xabi Alonsok Sanse taldia utzi zuanian, Sergio Francisco jarri zuten, eta hor hortik aurrera, gaur egunera arte, bertan aritu da lanian. Bai, 185 partida izan dira guztira, 1,45 puntu lortu ditu guztira. Partidako, promedio hori da. Eta, hemen alderdi positiboa izan daiteke adibidez, bere joko sistemaren aldetik, ikusi dugula Sansen, 4-3-3-a, 4-2-3-1, denetarik. Aldakortasuna dago. Polivalentzia hori du. Hori da, eta hori adibidez, Imanolen 4-3-3 mugiezin horrekin alderatuta, notizia ona izan daiteke Realarentzat, ez? Gauza berriak ikusi alditugu Realaren lehen taldean, azkeneko 6 urteetan ez ditugunak ikusi. Bai, momentuz emateu hildo beretik jarraituko duala, baina egisa da, beste 3 defentsekin jolasteko ere aukera baduela, eta gainera, azkenengo 8 urtietan Realeko arrobiko taldietan egonda, egisa da, eta nik uste bere puntu fuertiena dala, Realeko jokalari gazte guztixak ezagutzen dituela. Dudari gabe. Bai, etxean daudenak, hau da, Sansen izan dituenak, eta hemen aipatzekoa da ere Mundo Deportibotik atera dugun datua. Horrek pixka bat ulertzera ematen digu, horrelako jokalariak gutxinaka agertzen joango direla, eta bestalde, aipatzekoa da ere, utzita daudena kanpoan ere ezagutzen dituela. Gorrotxategi, Karrika, Urko... Momentuz, atzo ustot, azizala Sergio Francisco lehenengo taldian prestakuntza horiek itxen Erik Bretosekin batera, ze bere azkenengo partida igandian, larun batian ospatu zen, Salamankaren kontra ustot izan zala, Sansek bat eta utz irabazi zuela, eta orduan, ikusiko duguea liburu ontako, berri ontako lehenengo kapituluak nola idazten diazen,